mailako emakumeen parte hartzeari dagokion moduluan, lehendabiziko gaia partaidetza soziala eta generoa izango dituzke. Hortaz, galdetegi hau sortu da gure ikasleek ze ezagutza dituzten jakiteko, zein puntutan kokatzen diren jakiteko. Zergaitik aukeratu den galdetegi hau? Galdetegi honek aukera ematen digulako ikasleen esperientzia hori partekatzeko, idazteko aukera izango lukete eta planteatu diren galdera hauetatik ikusiko nuke bai kontzeptu teoriko ez gain, beraiek ere, beraien egunerokotasunean nolako parte hartzea hartu duten. Galdetegi hau Teamsen eskegi zaie jarduera bezala, beraz ikasleek jakin badakite noiz arte daukaten epemuga jarduera hau entregatzeko. Normalean, klasean egiten den jarduera bat izaten da, ordu bete inguruko luzapena izaten duena. Behin erantzun guztiak jasota, irakasleok badakigu zein den abiapuntua eta bakoitzak eman dituen erantzunen arabera hasiko gara eduki teoriko edo kontzeptu teoriko horiek lantzen. Azken finean, parte hartzeari dagokionez, gure ikasleak eremu ezberdinetan aritu daitezkeelako. Hortaz, interesgarria iruditzen zaigu beraien abiapuntua eta errealitatea zein den ezagutzea eta aipaturiko tresna honekin erantzunak modu txukun batean jasotzea eta horretarako aukerak uztea.